Lazkaoko ikastola 1963an sortu zen. Eskualdeko lehena izan zen, eta egun herriko ikastetxe bakarra da. 0-18 urte bitarteko haur eta gazteentzako hezkuntza eskaintzen du. Herriaren erdigunean kokatua dago, eta hone guztiak beraz, gure proiektua herri guztiarentzako proiektu bihurtzen du. Zune, mentza bintzete hor, patioko proiektu batekin, jotze bintzete? Aitzor bakizu, saltxera xamarragea eta piskaliatu geha bai. Lazkaoko ikastolan bakizu beti kezka handi bat izan da, gelatako hezkuntzaz aparte, seguretan da zein daitekeen, beti baloia izan hortez, beste jolas batzu, mota guztitako ikasleko jendea integratuko lukena ez da, eta kezka hori burun ibili dut, eta nula saldu zitzaion, horprin aukera gendukeela pixka bat gauzatxo bat aurkezteko. Nik uste zu Aitor ez da, daukeula espazio handi bat, alperrik hor ikasle kalea juten dienen, ez dakien nun kokature, banku bat, ez daukean une. Eta orduan proposatu genduna izan zen, gune bat, ikustezu espazio diferente daudela, gradakin xakea, edo partxixa, itzalak ere jarriko ginduzteke toldo handi batzukin, pinpona, eoteko gune batzuk eserlekuk, eta estenatoki bate bai, bere gradakin, ekintzak ikastolan aurkezpenako irgintuztenen, einalizatu. Eta hori herria iriki hango litzeke gaina? Bida, arratsaldetan etortzen di horren entrenatzea, gurasok ere ibiltzen die, eta orduan herrin erdi nola da, irikita nola da, hor gurasok eozin, errexe ibililik engune bada, eta gune seguro bat. Interesgarria da, ez bakarrik zuen adinako ikasleako, baizik eta jende ikasle gazte gontzat, eta herriko guraso gaztentzako ere aukera politika. Aisia une honek, denok erdian jartzen gaitu. Ondo pasatzea da onena. Bota da ondo pelota, beti gaiz botatzekela. Ondo bota. Jolas eremua guztiontzat. Bakoitzak nahi den moduan. Baina guain barrako jatuko dituzu, Ez que zala kasualidadea, holako zerra bentsatu dut, eta guain justu barrakoia dauzku. Baina, egin deun eredu hontan egidana da, sortu ditugun pieza txiki guztioikola mugikorra diela nola baita esateko. Eta orduan guain pentsatu dugu izan da, gelditu zaion espazio txiki hortan jarriko egin iztekela elementu batzu, eta gero goiko terraza bakizu hor eraikin hortan, hor jarriko egin iztekela beste elementu. Provisional. Eta gero igual ikusiko dugu, nundan egokina hori gelditzea. Aisialdi gune honetan, denok gara protagonista. Mugari gabe.